etxekoekin ikusten zaitugu hor argazkian, Gabonetako izango da. Gabonetakoa, bai, hiru hilobakin. Argi dago, zu Papa Noel zarela, baina biloba hori, Oier horrek olentzero erantza handiagoa dauka. Bai, txapelakin, tripik ez daka eta pipaik ez daka, baina bai. Ume txikilan ebia eta harrituta. Bai, harrituta. Harrituta behar ze behiatu beharakan. Hau nondik gata da aitona hau, no? Bueno, hiru seme alaba dituzu, eta hiru biloba. Hiru biloba. Alabar izarrena, zu, bai, ni Idoia, bai. Bueno, aita, ematen duen bezan sakarra da? Sakarra ematen du ba. Neit zait iruditzen. Bueno, horri haite galdetu nahi dizut, etxean nolakoa dan? Ba, oso goxua, oso, bastakit, oso atsegina, oso alaia, divertigarria, ondo. Gorra izan berdunen gorra, baino, ondo, gustano dakaten aitakin. Eta bilobekin nola moldatzen da? Jo, ondo, oso ondo. Bueno, Aitona etortzenen ja beste dana sobra ite debitzen. Porque Aitona, bai, eske Aitona hoiekin oso biuna da, eta dana konsentitzeitu, eta bai. Hona egin esan, biuna esan da. Bai. Umekin biuna. Ez, biuna. Ba, umekin beti ondo arrelatu esan dira. Bai, itxeko eta kanpauak, bai, umeak. Zoze badakatu umei ikustatzen zaitutena. Bai. Horrela, begiratu baten, honi ez dago Aitona ditzerik? Ja, ez du ematen. Sasoi batean dago? Bai, sasoi batean bai. Egia da. Fatxada, eta urtia sobre. Eta tripare aurre hasi zaiuta, horre kontiteneko lana baitukoan. Badu pazientziarik? Pila bat. Eta umelo arrasten da numero 1. Porque daka, ez dakit dakan bihotza mantxo jutean oitakoa. Leno mantxoan. Jartzeitu hemen eta logeatzeia. Nik plan, eta guri esategu beti nerviosa jartzeikia lagumekin o lo que sea, baino, ez. Bai, pazientzia pila badaka. Bueno, ikusiko dugu ia bilobek ere gauza bera diote. Zeite zuzuk hemen? Ze, hola! Hola, Oier! Hola, Garasi! Oi, Aitona, Aitona! Ze, Aitonakin gol! Gol hartuko du, etorri gaur, hartu gol. Hola, irati, ze. Segundo? Aitona emongo izu, Aitona, eman, pa. Oier, ze, ikastola bukatu, ze, bokailo jan aldezu. Ez? Kondik ez, orduan gozia. Zemaz ikastola ondo? Bai. Arki, parke postatzen, zuek, Zuek kirolik egiten alduzu irati? Bai, atletismo eta voleibol. Arrauna, ez da ikusi ere? Ez. Beno, torrina? Ez dute. Hone badaki arraunian, Bai, badaki arraunian? Badaki arraunian. Bai, seguru? Bai, entrenamentua gaine txiki-txikitatik itentzun, Zema urte dituzu? 9 urte. Eta egun guztian, futbolean aritzen zarela dio Aitonak. Bai, izardiarrak. Itxeko loriak. Zer zer, atleti zalea, ala ez? Barça zalea, ala Messi zalea? Messi zalea? Bueno, Aitonarekin denbora asko ematen duzu, Bai? Da? Nolako Aitona da? Ondo portatzen alda? Bai? Bai? Dirurik eta soltatzen aldo Aitonak? Bai. Bai? Bai. Soltatzen du? Lurra Aitonak. Bai, ba, Ara, polita. Bueno, hauek izan da, Aitonaren zereginak izango dituzu, bete beharko dituzu. Bueno, amonak ni baino lan gehiago egiten du, baina nik egiten dut, aldeten egiten den nik, baina amonakin gehiago. Amonak jana goxua eta jartzen dute, Aitonak hilo egiten du, oan Oierrek, leheno iratik itezun, daban Garazik, daban zorgintxo honekin bai. Uno! Zein du? Atoa. Eta hortik aparte, ze saletasun dauka kortak? Eiza, eta neguan gustatzen zaigu, beti muetatik herriko bastarrian da, bai arrantzan, bai eizan, pixka furtibo pixka itekenu, eta beti Aitonare oia hor zalia, eta beti oia horretako ilusio esan dugu. Eta oia horretan, neguan kilometro batzuk egiten ditugu, oia horra, iztaria baino ja ekologista egin geha. Bai, goizean txakurrak emendiak juten geha, bi kartutxo sartzen dizio eskupetai, eta kotxea etorri eta berezken duen barazkotan. Oier, nola ite joe txorik Aitonai? Aitona ite joe txorik. Neria da beti txakurrakin mendina asko biltzea. Nik laroiko buelta hortan iten nintzen goizen ilun zola itxetikatea, eta ilun duta bueltatzen nintzen. Orduan abilarian zakurra bizkarren ekartzeko, baina ez daka zakurrik ni ikartzeko, kapaz danik. Bueno, ezin du sinistu, baina esan diate golf zaleare bat zarela eta golfean aritzen zarela. Beno, bandala urteta gehiago, erregalo itxeten, klase batzuk, kursillo bat erion iteko, eta ondo. Zer dugurarekin sarratzen? Ez dago sarratzerik.
zuk gaizkite baren mozu, ez da kasua zarratzi, zore bakarrik. Baina zeure buruarekin? Bai, baina, haitu, saiatzen nahi sogotu iteko. Egun baten juten zea, eta joño, erki jogatu it. Gaur hobeten goti buelta, eta baletxia. Ja, eta antziak, pelota. Gera itzeki jaguri ematego, eske ditu indila zuta, deskonzentratu indila zu, hori bai. Hori bai, justu, Davidaren telefonoa ez dago materik. Rekorra inbernun da. Oan dakaten laun itxarna, hori dakat, telefonoa. Hori botako banituke, baina azkenen familiko zoza jakitatik handa. Umek eta jaso berbal maitu aita da, komodin del publiko. Aita, eske umia jaso berda, gaxo dola, ez tekiz zer dola. Bai, eta oierrekin, no? Askotan nire oia berotzen dit. Gozake, Zure bizitzaren errepasoa egin dugu. Gauza asko egin dituzu. Zerbaitetaz damutu zara? Damutu, bueno, askotan isiliko manitzan hobia, baina, esan duke, egile esatia horren zaila ez da, batzuri asko kostantzen zaio, baina hori da, kortatun txarra. Eta zerbait falta ote zaiten iteko, bai, dutzen zaite, zorra pixkatak atela familiakin. Familia ebilidan atzetikan, kirolan, zaiatu naiz, kontu nizat, eta familiak nire martxa indu. Esan nuke eta pixkat falta dut, familiakin disfrutatu, oan hiloakin da idean zemezela, familiakin opor batzu, ketien Andriakin. Mila esker, Jose Luis. Zueri, Ez duzu diplomaziaren zarerik jasoko, baina benetakoa zara. Bai, hori dudarik ganez. Diplomai gabe, korta olakoa da. Klase hori galdu intzun. Ni guztua naiz bezala, eta beti izaten den bezala. Suerti esan dela bizi mundu honetan. Goien izar bat, eta behan itxean bestia dakat. Eta, horre izakitu berko dio, izar bat izakitu berko oan arte ondo laundu ditut, eta berro hondik aurra hortan launtzen diuten. Senyori, Toriko zaitu senyori. toietena.